Doncs ara anirem caminant per aquí i veus allà la cascada de l'Arbre, doncs la farem i per sobre hi ha un caminet que se'ns va cap a la columna del Verdet. L'escalarem i pujarem ja després, possiblement si tenim temps, al Perafort cap al Verdet. Molt bé. Activitat guapa. Bi eskiatzaile hauek Añabi begiratzen duten mendia Pedraforka da, iparraldeko aurpegia da. Kataluniako mendirik aipagarrienetako bat da eta Kadi mendikatean dago, Kataluniako Pirinio aurrean. Daukan urka itxura bereziagatik da ezaguna. Udaberri hasieran hurbildu ginen eskalatzeko asmoz, baina ez genuen ohituta gauden moduan haitzetan eskalatu nahi. Ez, izotzetan eskalatu nahi genuen. Doncs ara comencem per aquí, aquest muret petit que té uns 3 metres, una miqueta vertical però molt senzillet. Continuem pel següent, que fa uns 12 metres, i ens fiquem al peu de la cascada de l'Arbre, que és una cascada de les clàssiques aquí del Perafort que molt maca de fer, amb una petita secció a 80 graus al final. Pedraforkaren iparraldeko horma erreferentzia da izotzeko eskalada maite dutenentzat. Neguko temperatura hotzekin hormetatik behera datorren urak izoztu egiten dira. Horrela, aste batzuetan izotz lodiak egiten dira. De moment anem escalfant. Molt fàcil, de moment. Arbetrekoa bezalako urjauzi luzeagoetan, segurtasun handiagoa izateko ainguraketa puntuak jartzea komeni da. Hori dela eta Mikelek hainbat torloiu sartzen ditu izotzetan. Hori bai, luzeak izan behar dute pertsona baten pisuari eusteko modukoak. Depèn del tipus de gel i la longitud dels claus. Poden aguantar una caiguda amb un factor 2 bastant bo si està ben col·locat una reunió. Sí. Si és un gel dur, que quan col·loques el cargol surt un tub de gel bo de dins el tub del cargol, és que està ben col·locat. Segurtasuna zenbatekoa den ikusteko modu bat da, izotzetan pioleta sartu eta zer soinu egiten duen entzutea. Hutsik entzuten badugu, seinale txarra. La veritat que està una mica humit per fora, però per dins està força bé el gel. Està dur i el piolet agafa molt bé. Eguzkia atera da inguruko ibarretan, baina Pedraforkako iparraldeko horman ez du egun guztian joko. Horri esker, izotzak ezin hobeto iraungo du. Ara ve el tros més compromès, són uns 25 metres, té una secció de 80, el gel a dalt està una miqueta primet, bueno, ara ens posem les piles. Izotzetako eskaladaren teknika haitzetan egiten denaren desberdina da oso. Hemen, pioletak gure eskuaren luzapen bat dira. Ondo sartu behar dira, izotza jausten ez dela ziurtatu eta behin ondo lotuta daudela igotzeko besoekin indarra egin eta kranpoien laguntzarekin hankak itsatsi behar ditugu. Rafaelek isten du sokada eta gorantz doan bitartean gu babesteko balio izan duten torloiuak batzen ditu. Bueno, aquesta serà la quarta escalada que faig. I estic molt content de fer escalada perquè és molt maco i molt bonic. I volia provar més coses. I com m'agrada tant la muntanya, doncs volia provar, a veure què tal. Val la pena? I tant que val la pena, i tant. Res, i ara ens n'anem cap a la cascada del Verdet. Arbre urjauzia igaro ondoren aurrera jarraitzen dugu, beste helburu baten bila. Doncs això és la columna del Verdet. Són uns 25 metres que, com veieu, es pot fer per diversos llocs, més vertical o menys. I bé, depenent del gel, ho farem d'una manera o una altra. És una columna, no és molt llarga, són 25 metres, però és molt estètica, molt guapa de fer. Verdet zutabea Pedraforkako izotzeko eskaladako bide klasikoa da. Bi haitz hormaren artean sartuta dagoen urjauzia da. Hemen, izotz asko dago. Behaldean ondo ikus dezakegu hori. Izan ere, izotza haitzetik banantzen denez, zutabe ikaragarriak sortzen ditu. Hogeita 5 metro dira, 3 zati vertikalekin gutxi gora bera. Verdet zutabea nahiko eskuragarria da era honetako eskaladan esperientzia apur bat dutenentzat.
màxim 80 graus, depenent per on et fiquis. I la pots fer amb un màxim de 65-70 graus. Haitzeko eskaladan katu oinak erabiltzen badira, izotz hormetan kranpoiak beharrezkoak dira. Kasu honetan, Mikelek 12 puntako kranpoiak erabili ditu. Sempre 12 puntes, perquè tens totes les puntes de retenció després per poder baixar. Que els grampons molt tècnics que tenen només puntes davanteres per baixar són una miqueta complicats. Kranpoiak ez ezik pioleten puntak ere erabiltzen ditugu izotzetan eusteko. Eta bitxia dirudien arren ez dira lotuta eramaten, arriskutsuak dira eta labaindu eta aldatz bera jauzi daitezke. La veritat que mai m'ha caigut cap piolet. I tenen, com pots veure, un agarre molt bo pel mar, vull dir, amb la qual... Home, amb vies que tenen compromís els lliguem a l'arnès, amb unes vagues, però sense agafar del canell. Que quedin sueltos per poder fer canvis de mans, col·locar assegurança sense que molesti. Sí. Cuidado. I ara hem de vigilar la sortida, que és on les cascades a vegades donen sustos. El gel a l'estar horitzontal no té tensió, i a vegades es trenca. Bueno, doncs ja estem. Rafa, cuando quieras! Izotzeko urjauzi guztiak bezala, eskaladarako bide hau aldi baterako baino ez da. Hotza joan eta temperaturak igotzen direnean, urtu eta desagertu egiten baita. Pirineoetan izotzaz gozatu eta eskalatzen igotzeko egun gutxi daude. En hiverns normals, sí, aquí queda molt opac i es forma bastant sovint, sí. I si no, vas a buscar els raconets que coneixes i sempre pots anar fent cosetes, sí. Gero eta jende gehiagok egiten du izotz eskalada Pirineoetan, Pedraforkako iparraldeko horma bisitatuenetako bata. A vegades és un problema perquè vens un cap de setmana i està petat de gent. I llavors has de fer cua. Però en 3 setmanes pot escalar força, sí. Bueno, què tal ha anat això? Molt bé. Molt divertida i molt guapa. Sembla que és petita però té uns quants metres d'alçada. I avui tenim un dia estupendo per fer muntanya. Res, ara per rematar el dia anirem pujant i anirem cap al Coll del Verdet i farem el Pedraforca. Eskaladarako materiala prest daukagula, Berdeteko kanaletik igoera jarraitzen dugu. Gure helburua izotzetan eskalada egitea zen arren, muinora igotzeko aukera ezin dugu galdu. Pel coll sí, el coll està just aquí davant. 5 minuts. I llavors ja des d'aquí ja agafarem la cresta, aresta i Pedraforca. Behin Berdet muinoan gaudela ikuspegi ikaragarria zabaltzen zaigu begien aurrean. Hemendik aurrera igoeraren zatirik malkartsuena dator. Kareharrizko horma batetik eskalatu behar dugu, landarediak gabekoa da gainera. Goi-mendiko parajea da guztiz eta askotan eskuek lagunduta egin behar da zatirik zailenak gainditzeko. Ja hi som, ja arribem. Ja molt poquet. Ara estem a punt d'arribar ja al Pollegó superior del Pedraforca i és una de les muntanyes més emblemàtiques de Catalunya. Tant a l'estiu per la seva roca com a l'hivern per les cascades, com heu vist, vull dir, és un joc d'aventura preciós. Pedraforka bere itxuragatik da ezaguna, bere 2 punta banatuengatik. Eskuinaldean ikusten duguna da altuena 2585 metrokoa, bertan, gailurra egingo dugu. Dudarik gabe amaitzeko era polit bat, Kadi Moixero Parke Naturaleko ikuspegi ederrak.